Gregorrek horrela eskuratzen zuen otordua egunero, lehenbizi goizean, gurasoak eta neskamea artean lo zeudela. Eta ondoren, denek bazkaldu ostean, gurasoek lokuluzka egiten baitzuten orduan, eta arrebak erosteraren batera bidaltzen zuen neskamea. Ez zuten nahi Gregor gozeak egoterik jakina, baina agian ezin zuten otordu haien barri jazan, ez batzen bestek esan da edo. Agian, arrebak atzeka betziki hartatik libratu nahi zituen gurasoak, bestela ere nahikoa sufritzen baitzuten. Gregorrek ez zuen jakin medikua eta zarrailagilea zer aitzakiarekin bidali zituzten lehen goiz hartan. Berak esandakoa, ulertzen ez zutenez, inork ez zuen bezatzen ez da arrebak ere. Berak besteen esanda uler zezakeenik eta konformatu beharra zeukan arrebaren noiz behinkako azpernekin eta santu guztiei egindako delekin gelara zetorkionean. Gerora, ura hartzertzo bait ohitu zenean, ezin esan noski, erabat ohitu zenik. Iristen zitzaion ateraldi atsegin bat, honez honean jaulkia, itxuraz behintzat. Gaurkoa gustatu zaio, esaten zuen arrebak. Gregorrek janari guztia garbi ustean, edo bestela, gero eta maitzago gertatzen zen. Triste antzean esaten zuen. Berriro bertan utzi du dena. Gregorrek zuzeneko albisterik ez entzun arren, ondoko geletako berri iristen zitzaion eta ahotsak aditzen zituen bakoitzean, dena delako atera lasterka joan etaren kontra eskutzen zuen gorputz osoa. Batez ere, hasieran ez zen elkarrizketari egon berari buruz ezenik. Ezkutuan batzen ere. Bi egunez, aurrerantzean egin beharrekoari buruzkoak izan ziren otordu guztiak.